lasai urteko hemen eseritzea badaukazuela. Lehenik eta behin eskertu gaur azken finean hona etortzeko aukera eman diguzuelako eta Eusko Jaurlaritzaren gazteriaren arloko ideo estrategikoak zeintzuk izango diren azaltzeko parada emango diguzuelako. Badakit bazkaldu osteko lehen ordua da, ez dakit bat lo esotean gehatuko, segituko nez bintzak aldan eta harinen izaten eta inorrez gehatzen lotan. Guk, azken finean, hildo estrategiko hauek definitzerako garaian, egin duguna da abia puntu bat hartu, ezta? Azken finean guk ze politika egin behar dugun, definitzerako garaian jakin behar dugu gazteriaren, euskal gazteriaren realitatea zein da. Eta horretarako, egin duguna da argazki bat atera, gazteen euskal behatokiaren laguntzarekin, eta argazki horretan atera dira hainbat egoera edo diagnostiko abia puntu bezala suertatu zaizkigunak. Eusko Autonomia Erkidegoko gazteen ezaugarrien barnean, gazteen kopurua gutxitu egin dela, eta haien demografia portzentai ere, biztanlea osoarekiko ere txikitu egin dela, eta atzerritarren indizeak ere gora egin duela. Bestalde, laneratze eta egoera ekonomikoari buruz, azken hamarkadan biztanleria gazte osoaren jarduera tasa murriztu egin da eta emantzipazio tasak bere horretan jarraitzen du. Langabezi tasa bikoiztu egin da urtebetean eta biztanleri osoaren langabezi tasa baino askoz ere handiagoa da oraindik ere gazte mailan. Familia da oraindik ere diru iturri nagusia gaztentzako, eta eskura diru gutxi izatea eta pobrezia maila handiak edukitzea familiaren laguntzaren bidez konpensatzen da askotan. Etxebizitzaren arloan esan, emantzipazio tasek gora egin badute ere, gehiena jatorrizko familiarekin bizitzen jarraitzen dutela. Azken finean, etxebizitzaren arazoa da presioa. Hain zuzen ere, emantzipatzeko zailtasuna dago presioaren ezin erosian hain zuzen ere. Eta, bintzat datu esanguratsu bezala, bera egin duela etxebiden eskaera egin duten gazteen kopuruak, eta oraindik ere gazteen artean, esan, etxebizitza erostea alokairuan hartzea baino nahiago duten gazteen kopurua gehiago dela, ezta? Gero, hezkuntza eta lanerako prestakuntzaren barnean, komentatu, azaldu dian diagnostikoen artean, hezkuntza sistemari buruzko balorazioak hobera egin duela, eta lanbide heziketari buruzko balorazioak ere gorantza egin duela. Gero, eskolatze tasek eta prestakuntza mailak bere horretan jarraitzen dute, eta laneratze maila hobea da langabezi heziketan, unibertsitateko eta lanerako prestakuntzako ikasketak amaitu ondoren. Gero, euskararen jakite mailari dagokionez, gazte elebidunen kopuruak gora egin du, azken urte hauetan, eta euskara dakiten pertsonen erdiak batez ere, gaztelanez hitz egiten du bai lagunekin eta baita familiarekin, ezta? Hori ateratzen dira datuak. Gero, osasuna eta osasun arriskuen arloan berriz, Euskadiko gazteek osasun ona dutela eta forma fisiko honean daudela iristen diote. Heriotza tasa erdira murriztu da, eta heriotza hauetan zirkulazio istripuak eragiten dut oraindik ere heriotz gehien. Gero, atzeratu eginda zertxoa sustantzia psikoaktiboak konsumitzen hasteko adina, tabakoaren kontsumoak gora egin du ere gazte helduen artean, ez dakit hori horre esan dozua egin duzue, asko erratzen duzuen edo ez. Eta alkoholaren gehiagizko kontsumoaren tasek eta askotan mozkortzen diren gazteen ehunekoak bera egin du. Azkenik bera egin du ere legez kanpoko sustantzia guztien konsumoak, batek izan ezik, kanabisak egin zen, eta baita ere drogen mendekotasunagatik tratamentua jasotzen duten gazteen kopuruak ere bera egin du. Gero, balioan jarrerak eta portaeren arloan, gehienak uste dute gazteen egoera alamoduzkoa dela, zuen egoera uste duzu alamoduzkoa dela, eta naiz eta ona denen eritzia goraka egin duen. Eta gero, politikariko interesa duen gazteen kopuruak normala da ikusten duzuen bezala bera egin du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan demokraziaren funtzionamenduarekin gustora ez dauden portzentaia ere gora igo da. Genero indarkeriaren kasuen kopuruak gorak egin du gazteen artean, hau nik uste datu kezkagarria dela, eta gazteek gero eta garrantzia handiago ematen dioti sexualitateari, eta gehienak oinez ibiltzen dira batetik beste. Nahiz eta autoa izan, gehien abiltzen den garraio bidea asteburuetan batetik bestera mugitzeko. Beraz, hori da pixkat orokorrean, eta hemen ikusten dugun, atzean ikusten duzuen, abian puntu bisa egin genuen edo egintzan argazkia, ezta?
Eta behin argazki hori egindak ondoren, erronkak, hau da, ze erronka dauzkagu, erronka hori aurre egiteko, ezta? Behin argazki hartu dugu, eta erronka dauzkagu hainbat arlo ezberdinetan, eta adibidez, hezkuntzan, dugun erronketako bada, asetzea gizarte desberdintasunen ondorioz suertatutako beharrak, eta lehen esan dugu moduan, atzerritar gehiago nola dauden, ikasgeletan lehen baino atzerritar gehiago egotearen ondorioz sortutako arazoak ere konpondu behar da daukagu. Bestalde, gaitasun instrumentaletan, prozedurazko gaitasunetan, trebetasunetan eta jarreretan eragina duten hezkuntza eraginen lana koordinatzea eskola barrukoena ez kanpokoena hori da gure erronketako bat, eta gazteen hizkuntza gaitasuna hobetzeko eta ikasketak handitzeko asmoz haien mugikortasuna sustatzea. Hori da hezkuntza mailan dugun erronka. Bigarren arloa izango litzake enplegua, eta azken finean hau da momentu honetan gazteek duten edo duzuen edo dugun, nire gaztea sentitzen bane eta gaztea nahizelako diotzuet, arazoa. Azken finean enpleguarekin da jarrien zuen krisi ekonomiko gogorrean gaude, eta momentu honetan gazteen enplegu tasak bikoizten du normalean duguna. Kasu honetan gaur pasadiate azken datua, Eustaten datuak erabiltzen nahi naiz, buruz nahi naiz, 15ean ikusten zegoela Eusko Autonomia Erkidegoan langabezia, eta gazteena berriz 22 inguruan uste zegoela. Hoizian gaur bintzat, aterako dugu, interneten gero biko zua aukera sartzeko, baina aterako dugu bihar maiatzaren bat dela eta datu batzuk, eta datu horiek hor daude, eta nik uste datu kezkagarriak dira. Enpleguaren barnean, bitan banatzen dugu, enpleguaren prestakuntza alde batetikan, eta enplegua eta ekintzailetza edo enprendizajea bestaletikan, eta lehendabiziko honetan, etenik gabeko prestakuntza eta bizitza osoan barrenako ikaskuntza sustatzea, gaikuntza eta lanen aritzeko aukerak hobetzeko asmoz hori da gu daukagun erronketako bat, eta lanerako prestakuntza eta orientazioa bultzatzea ere daukagu bintzat atea dan bezala erronketako bat, eta batez ere emakumeen eta laneratzea sustatzea batez ere badaudelako hainbat sektoretan emakumeen nolabaiteko lan pauso hori urria dana eta hori behintzat buelta ematen saiatu beharko duguna. Enplegua eta ekintzailetzan politika koordinatua sustatzearen bidez, gaztean lan munduan txertatzeko prozesu hobetzea, eta hainbat helburu ditu politika honek, nik batzuk izango izkizuet, gazteentzako enplegua sortzea eta hura mantentzea da lehena, gazteak lan munduan txertatzeko zerbitzuak hobetzea bigarrena, eta ekintza positiboaren neurriak martxan jartzea eta erakundetako hainbat maila partea desatela lortzea. Azken finean, hau ez da Eusko Jaurlaritza bakarrikan egin dezakeen gauza bat, baizik eta erakunde ezberdinen artean, diputazioen artean, baita udaletxe batez ere hiriburuetako udaletxeen artean, eta erakunde pribatuen artean egin behar dugun erronka da. Azken finean, gaztea zuek edo guk lan mundura pausoa emateko aukera izatea. Eta beste enplegu eta ekintzailetzan, beste politika zan, politika koordinatu baten bitartez, ekintzailetza enprendizak zain zuzen ere sustatzea. Etxe bizitza, esan dugu lehen, etxe bizitzaren arazoetako bat dela presioa, eta beraz, instituzioetatik garbi daukaguna da, eskuratzeko, gazteek eskuratzeko moduko presioa duen eskaintza koordinatu bat egin behar degula, eta sustatu behar degula jendearengan alokairua gehiago baloratzea erosketaren aurrean. Azken finean, datuak esaten dute oraindik gazteek erosketaren alde gehiago egiten dutela, baina guk uste filosofia hori aldatu behar daukagula. Osasunaren arlotikan, gazteek lehen baino hobeto ezagutzea osasun baliabideen erabilgarritasuna hori da gure erronketako bat, eta jokabidea eskutza prebenitzea eta murriztea osasunaren ikusmolde integrala oinarri harturik. Gero, gizarte ekintzetan, gizon eta emakumeen artean lana eta denbora berdintsu bana dadila lortzea, azken finean berdintasun hori erreala izatea lortu behar dugu, eta berdintasun hori etxetik hasten daude. Etxean ere, etxeko lanak egiterako garaian, emakumeek eta gizonek azken finean berdin jokatzea, eta ez, azkeneko datuak genituen bezala naiz eta gizonezkoek gazteek etxean etxeko lanak gehiago egin, oraindik ere ikusten zen, bai biei galdetuzko da bai emakumezkoei edo gizonezkoei galdera egiten bazitzaien, bien erantzuna garbia zen emakumeak lan gehiago egiten zula etxea. Beraz, hor daukagu erronka bat ere, erronka azken finean norberatik hasitakoa da, baina nik uste kultura mailako erronka da, aldatu behar degula,
etxean egiten dugun lanaren portzentaia, ezta? Gero, gazteen arteko genero indarkeriari aurre egitea, hor ateatzen zan datuetan zan horietako nolabiteko arazoetako bazan, genero indarkeria gorutzi gola, eta nik uste horri heldu behar zaiela, eta gero gazteen artean emakumeen arteko jarrerak eta indarkeriazko joerak ezabatzea daukagu helburu bezala. Gero, kulturaren barnean, daukagun erronketako bat, arek eta gazte gehiago kultura mundura murgiltzea, izan behar gure erronka, eta gizona emakume gazte kultura berritasunez eskura dezatela bermatzea. Gero, kirolean, gazteen artean kirola sustatzea, eta kirolaren maila guztietan, batez ere oinarri kirolean sozializatzeko bide ematen baitu kirolak. Azken finean, aisialdiko jarduera osasungarria baita, azken finean ez kompetizio atletik soilik, baizik eta kirola osasungarri eta aktibitate fisikoak egiteko mentalitatearekin, ezta? Gero, azken hiruak dira aisialdian, gazteak aisialdia osatzeko dituzten jardueren zerbitzuen eta ekipamentuen eskaintza handitzea eta hobetzea, eta hor gero ikusiko duzue, aisialdian zer egiten dugun Eusko Jaurlaritzatik edo zer egiteko asmoa dugun, gainez bi proiektu dauzkagu orain atera berri dituguna, pentsatzen dut jakinen gaina izango zutela, baina gero aurrerago azalduko dut. Konsumoan gaztea prestatzea eta estea konsumoarekin lotura duten alor guztietan, eta hori egitean, haien konsumitzaile eskubideen berri emango zaie gazteei. Eta hori da pixka bat konsumoarekin eta mugikortasun iraunkorrarekin azken finean lortu nahi dena da gazteek motordun garraio bide pribatuarekin aukera beste bide batzuk erabiltzetela. Lehen esan dugu arazoa dagoela istripuetan eta autoa dala nolabait gehien erabiltzen dena, eta hori, helburuetako da azken finean garraio bide edo azpiegitura publikoak erabiltzea, pixkat gazteetan hori bultzatzea. Beraz, egin dugu argazki bat, argazki horretan ikusi dugu gazteria nolakoa da, hau da euskal gazteriak ze karakteristika edo ze baliabide, ze gauza dauzkan, eta horren ondorioz egin duguna da erronka batzuk mahai gainean jarri. Eta orain, erronka horiek aurre nola egin behar dan definitu behar dugu, ezta? Eta orduan, erronka horiek aurre egiteko, testu inguru eta printzipio batzu dauzkagu, eta gazteria mailan gauzak aurrera eramateko. Hor, atzean ikusten duzuen bezala, guretzat gazteria giza kapitalik onena da, azken finean zuek zerarte oraina eta etorkizuna, eta beraz, herri batek ez dauka, ez dauka etorkizun bat eukitzeko aukerari, baina eta hurrengo generazioa ez bada gai mantentzeko edo eta babesteko, ezta? Eta beraz, guk dauzkagun irizpideen aurrean, hori dela eta aurrera eta gazteen arloko estrategiak zenbait ekimen ezartzen ditu emantzipazioaren, autonomiaren eta partaidetzaren inguruan, hor guk dauzkagun erronketan bat fundamental ikusten dugu, eta da emantzipazio da. Gazteek lortu behar dizute autonomia izatea. Zer esan nahi du autonomia izatea? Hasteko hezkuntza formazio on bat izan behar zute. Hezkuntza formazio on bat izatearen ondorioz lan on bat izan behar zute. Badakit izango dutela, lan bat eukitzearekin nahiko izango behar momentuetan ona aukeratze onaren bila joan ordez. Baina guk emantzipazio kate horretan bai ikusten dugu hezkuntza fundamentala dela, baita ere lan bat izatea eta bi ardatz horiekin etxe bizitza lortuko genuke nolabaiteko emantzipazio eta autonomia izateko. Eta beraz guk helburu bezala, legari honetan bi helburu orokor jarri ditugu. Lehendabizikoa da gazteriaren zeharkako politikoa bultzatzea, eta zeharkako politika horretan emantzipazioa dago alde batetikan, hau da gazteok autonomoak izatea, eta bestaletikan daukaguna da, ez gera bakarrik lanarekin biziko, baizik eta lanaz gain, euki behar dugu bai gure aisialdirako denbora. Eta beraz, hor ere, gazteriaren zeharkako politikaren barnean jartzen dugu, eta gero partaidetza eta elkartasuna bultzatzea da bigarren helburua. Orduan, pixkat azaltzen joango naiz, helburu horiek aurrera eramateko zer egingo dugu Eusko Jaurlaritzatikan. Eta lehendabiziko gauza egingo duguna da hirugarren gazte plana. Ez dakizuen, Eusko Jaurlaritzak bere garaian 89. urtean lehendabiziko gazte plana egin zuen. Gazte planak 3 urteko iraupeneko izan zen, eta 2002. urtean egin zen bigarren gazte plana, 2002-2005. Ondoren, Eusko Alderdi Jeltzaleak gobernuan zegoela gazte plana alde batera utzi eta gazteri lege bat ateratzeko helburuarekin hasi zen,
eta lehengo legealdian Partidu Sozialista ere gazte plana egin ordez lege bat ateratzeko helburuarekin hasi zen. Hor gertatu dena legerik ez da atera, eta beraz azkeneko gazte plana indarrean zegoena zen 2002-2005eko iraupena zaukana. Horren guk zer erabaki dugu? Bueno, erabaki duguna da, lehen aurkezleak esan duen bezala, legearekin hasi ordez, pentsatu duguna da ez egitea aurrekoek agian egin zuten enkasartzea. Lege bat bilatzen saiakera egin eta planik gabe geratu ordez guk esan dugu. Bueno, guk lehendabizi plana egingo dugu eta legea lortzen badugu, biak izango ditugu, baina ez nolabait ez gertatzea guri aurrekoek egin, baitik eta ikas dezagun aurrekoei gertatu zaiena guri ez gertatzeko. Eta beraz, 3. gazte plangintza martxan jarriko dugu, helburu bezala esan plan honek urtebete hola iraungo dula eta 2014 urtean izango dela plana indarrean, eta beraz, 3 urteko bigentzia izango du plan honek, eta plan honetan 2 arlo bereizten dira. Bat, emantzipazioa eta autonomia, hau da, lehen esan dudan bezala, hezkuntza formazio duin bat izatea, zertarako, gero hezkuntza formazio on bat duen personek eta argazkian ikusten da lana lortzeko aukera hobeak nola dituzten, aukera hori izateko, eta hor, enplegua da momentu honetan gazteentzako, eta guk ikusten dugu gazteek beharrezkoa duten pieza fundamentala, eta behin, lehendabiziko bi hori lortu ezkeo, izango litzake etxebizitza politiketan bai presioan eta bai alokairuko aukeretan bultzatzea. Beraz, hori da guk egingo dugun kasu honetan plana. Zer gertatzen da, Eusko Jaurlaritza daukala bai enpleguan eta bai etxebizitzan eskumen esklusibo, hau da. Foru aldundiek eskumenetan ez dago ez enplegua ez etxebizitza. Beraz, guk egingo dugun planean, egingo dena da hainbat departamentuekin adostu, eta hor plan integral bat izango da, pixkat denon artean egiteko. Nik pare bat gauza komentatuko izkizuet, adibidez, enpleguari buruz, ze hor Eusko Jaurlaritzatikan onartu berri dugu plan de txoke modukon bat, batez ere ez gazten enplegu tasa alda neurria behintzat, o gazten paro tasa jaisteko, eta ni bitza komentatuko izkizuet zen neurria hartu ditugu. Eusko Jaurlaritzatikan azkenen gazten artean enpresa sorkuntzari sustatzeko eta babesa emateko 5 puntu definitu ditugu. Lehendabiziko enpresagile gazteentzako beken programa bat da, gazte euren proiektuen bideragarritasuna aztertzeko beharrezkoa diren gastuei aurre egin ahal izan diezaiten. Hain ez hitz egiten orain dela hilabete tardi onartu den plan bat buruz. Gero bigarrena zen aholkularitza eta laguntza gazteek sustatutako proiektuen bideragarritasuna aztertzeko, azken negozio plana prestatzeko, enpresa ekimen berriak abiarazteko. Gero hirugarrena gizarte ekonomiari buruzko prestakuntza eta zabalkunde ikastaroak gaztei zuzenduak, pixka bat enpresa munduan eta formazioa hobetzeko. Gero egitasmoa da urrats bat egitasmoa izenekoa lanbide heziketan enpresa sorkuntzari laguntzeko, eta azkenik junior kooperatiba programa martxan jarri da. Zer da programa hau? Programa hau hitzezit da ikastetxe batean ikasten egonik, bazken finean bertan garratutako trebetasuna eta jasotzen ezagutzen aplikazio praktikoan nolabait enpresetan sustatzea bertan ikasitekoa. Hau da, onartu berri duguna eta da pixkat momentu honetan, krisi garaianetan alda neurria mintzat impactoa geratzeko. Hau da, plan de txoke moduko bat deitu dugu, eta gero orain definituko duguna da, Eusko Jaurlaritza mailan lan plan bat, enplegu plan bat, etorkizunari begira, legealdi guztiari begira. Baina iruditzen zaigu mintzat, lehendabiziko txoke hau egin beharko genukena. Horren guk daukagun instrumento bat, eta ez dakit ezaguna egiten zaizuen, baina guk nolabaitek gazteriaren beharrak zeintzu diren jakiteko daukagu gazteen euskal behatokia. Eta ez dakit norbait zuetako bate bat izan den gazteen euskal behatokian, hor dago uri bitarte kalean, kanpo volantinen atzean, ez dakit bate bat bertan egondan, inorez. Aukera behin mokazue, bukara jarriko dezein den kaleak hori, informazioa eskuratzeko nik uste aproposa dela, eta batez ere erabiltzen da gazteen euskal behatokia, eta hemen interneten prestatu dugu lehen. Azken finean hemen daukazue
Gazte Aukera euskadi.net, eta hor hemen daukaguna da, segundutxo bat, zerbitzuak, hau da, Gazteen Euskal Behatokia. Zertarako balio digu guri Euskal Behatokia? Azken fina guk egiten duguna da, Eustatek dauzkan hainbat estadistika hartzen ditugu, eta geronek egiten ditugu urtean estudioak denak gazteen estudioa dira. Hasi enpleguarekin, adibidez, atera berri dugu lokalen fenomenoa, lonja edo lokalen fenomenoa, ateratzen ditugu estudioak, eta horrekin ikusten dugu gazteak nondik ibiltzen dian, gazteak ze preokupazio dauzkaten, gazteak ze behar dauzkaten, eta momentu hori daukagu, nolabait erraminta bat ikusteko, eta bintzat erdez da, estar al pie de la calle, ez da ikusteko bizak jendeak dauzkan beharrak. Informazio guri oso, guretzako oso interesgarria den bezala, hainbat udaletxentzako eta gazteekin ibiltzen dian, edo zuekin ibiltzen dian, hainbat eragilentzako ere oso ona da. Beraz, hor jende asko goten da, ikusten duzu edo kasue, hor prestakuntza planak eskaintzen dira, dokumentazio zentroa, estadistikak, ikerketak, nik bai, gomendatuko nizueke sartzea hemen, Facebookean debiltzen zaten bezala, 10 minutu baldin badauzkazue, sartu zaitezte hemen eta pixka bat datuak hartu. Lehen komentatu dutena, maiatzaren batean, lanaren nazioarteko eguna dela eta atea dugu datu hau, adibidez, zuiz dezu. Eta zein da gazteen artean langabezi tasa. Jungo beha hemen bera, ikusten da hortikan hau. Hemen ikusten da adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan, 16-29 urte bitarteko gazteek, hau da, morea izango litzake langabezi tasa. Momentu honetan, 28,7an dago. Lehen buruz 30 gora izan dut. Espainian nengo litzakeen gaztea da 16-29 bitartean. Langabezi tasa uneko 54 izango litzake. Eta 16 urtetik goraka, langabezi tasa Euskal Autonomia Erkidegoan normalean dago 13,8. Beraz, hor dauzkazue hainbat datu, interesgarria dira, guretzako batez ere ikusteko nola dagoen evoluzioa, zuei interesgarria tema zaizue, nik komentatzen zuet, bertan sartzea. Hor daukagu tresna, guretzako garrantzitsua ikusteko gazteen beharrak zeintu dira. Joan egin gara, botatuko gara. Eta gero, esan duten moduan, ez da bakarrikan emantzipazioa da autonomia, baizik eta gazteak ere gazte izan berezu, eta beraz, gaztetasunare sustatzea izan behar du azken finean gure helburuetako bat. Eta hor, sustatze horretan, aisialdiare dago. Azken finean, aisialdirako denbora eta paradare eduki behar dugu, bestela azkenean, hau oso aspergarria izan ditzake bizitza hau. Eta hor, gaztetasuna sustatzeko horretan, daukagun proiektuetako bat da gazteen mugikortasuna. Hor, urtero egiten duguna da, diru laguntza batzuen bitartez, bermatu gazteak beste batez ere uste atzerrira joateko. Hor egiten dugu gazteen arteko trukeak garatzen ditugu, eta gero nazioarteko harremanak indartzeko ibiltzen gara elkarlana bultzatzen dugu gazteak gureak kanpora joateko eta kanpoak hona etortzeko. Eta aterpetxeetan Red Espainola de aterpetxe kasutan Espainiko sarearekin ere hitzarmen badaukagu, eta aurra igea mugitzen ere bai aterpetxeen mailan Gazte Aukera web horrian eukitzeko atari berezi bat hori bultzatzeko. Gero, pentsatzen dut hau ere ezaguna izango dezutela, gazte txartelari buruzkoa da, eta hain zuzen ere hemen dago gazte txartelaren abantaiak. Zagi gazte txartelaren jabe zeaten, bai ez, bate buruak inbai egiten du, ez dakit besteak bate malo hori egatu da, ez dakit hortikan. Esan, gazte txartela momentu honetan ia 26.000 gaztek duzuela, eta hor urtero ateratzen dira pak batzuk hemen daukagu eskubitan aukera gazte txartela eskatzeko, beraz, ez daukazuen hori nik gomendatu hor sartzea web horrian eta eskatzea, hor daukaguna da gazte txartelarekin, momentuetan 26.000 lagun daude, eta hor hainbat abantaila eta deskontu egoten dira, hori ikusten dauz, berriz ere esartzea egiteko. Berriz ere, lehenoko lekula jungea. Bai, horret izan da. Hor, gazte txartelarekin, eta esan, gazte txartelak
hor dezu, European Youth Card Association elkartearen barnean dago, eta hor, 38 herrialderekin dauka nolabait konbenio bat, hango abantailak ere, kanpora jouten balimagea gaztetxe artelaren bitartez eukitzeko. Eta esan, 2013 urtean, 14. kanpaina da gaztetxe artelaren egiten duguna, eta, aurten ere, hainbat baliabide izango dira, eta, pakaia aterata dago, beraz, animatu, gazte txartela eskatzea. Gero, egiten dugun beste zerbitzu bada gazteentzako informazio eta dokumentazio. Hor, web horrian daukagu gazteaukera.comen gazteei zuzenduriko informazioa, eta horretaz gain dauzkagu Euskal Autonomia Erkidegoan 70 puntu gazte informazioa eskatzeko. Saiatzen gara gero eta gero zerbitzua internet bidez gehiago ematen, ziritzen zaiguna da gazteok gizartearen zati bat bali bada teknologia berriekin aditua zuek zeate, eta azken finean gehiago joan berdu informazio interneten egotera, ze azken finean neozein lekutatik asartzen zeate, eta informazio hori aldan neurrian behintzat zuen esku egoteko bidea izan behar dugu. Eta azkenik, aisialdian egiten dugu ere bai udaletxeei eta beste erakundei beraien ekipamentuak, gazte ekipamentuak egiteko diru laguntza ematen dugu. Diru laguntza aurten jakin bezazuen 250.000 euroko izango dela, kasu honetan, eta hor diru laguntza urtero bezala base batzuk atatzen dira, uste erakundeko 250.000 euro dela topea ematen duguna, krisi egoera honetan ez dago partida askorik ekipamentuak egiteko, baina bintzat jakin bezazuen hori martxan dagoela. Eta gero, beste helburuetako bat komentatu duguna da partaidetza bultzatzea. Hau da, guk instituzioetatik zer nahi duguna, bilatzen duguna da gazteak nolabaite parte hartzea. Zergatik azken finean askoz ere hobea da guretzako eta denentzako elkarlanean egiten badegu lana. Eta elkarlan hori da gazteekin dauzkagun hainbat arazo elkarrekin eseri eta konpontzea. Hor daukagu gazteen artean Euskadiko Gazteriaren Kontseilua, ez dakit ezagutzen duzuen, EGK da, barnean daude 57 gazte erakunde, eskauta diala edota tiempo libreko erakundeak, baita partidu politiko ezberdinen gazte erakundeak ere daude, sindikatoenak ere uste badaudela, enpresarienak ere bai, azkenean daude 57 hirurogei bat erakunde, eta guk horiekin bai elkarlan bat egin behar dugu, azken finean nolabait beraiek guri trasladatzen digutena da parte hartu nahi dutela. Guk hor garbi daukaguna da elkarlan bat egin behar dugula, bai gazteri plana egiterako orain behaiekin egon gera eta egongo era aurreratzen ere, eta bai lan politika, bai etxebizitza politikak egiterako oraian hor elkarlan bat sortu behar dugu. Eta partaidetza bultzatze aldera daukagu erreminta bat guretzako oso garrantzitsua dena, eta da kasu honetan Gazte Aukera web horria. Eta ateako naiz ementikan, eta jungo naiz, zenbait lehen esan dizuet mesedez informazio ikusteko, baina behintzat honea sartzea eskatuko dizuek. Azken finean da Gazte Aukera, gazteaukera.euskadi.net, eta hemen dago gazteriari buruz Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Jaurlaritza baizik, eta inguru, Euskadi mailan, Eusko Autonomia Erkidego mailan, badagoen informazio guztia saiatzen gera bertan txertatzen. 350.000 gaztek pasatzen da urtean zehar hemendikan, eta nik behintzat gonbidatu edo animatu da nahi hemendikan pasatzea. Hor dauzkezue hainbat gure programa ezberdina, aterpetxeak diala, gazte txartela, auzolandegiak, Euskadiko gazteak lankidetzan, aisialdi hoziketa, mugi Europan, hor artea dugu, adibidez hemen, ez dakit udaran bat emateko Europara joateko asmoa duen, baina hor arteako dugu Europan mugitzeko gida bat 2013ari dagokionez, inkluso bat emat kanpora lanera joan behar bali bada, kurrikulumen nola egin behar dira, non informatu behar duen, hor badago hainbat informazio, nik uste web txukuna dela, eta behintzat edozein arazo edo duda aklaratzeko behintzat, nik animatzen zaituet Facebook eta Twitter Facebook eta Twitter ez gain, hemendikan ere izan jagoan egin dugu. Ez hemen lehen ikusi dugun hainbat gai ezberdin azaltzen dira, lehen hau ere ikusi dugu, aterpetxeak azken finean Eusko Jaurlaritzatik egiten ditugun gai ezberdinen, hemen adidez gazte txartelaren paka jaso duzu etxean, da hor hainbat albiste daude, ateratzen dira. Eta gero bukatzeko, Eusko Jaurlaritzatik
orain arte egin izan dugun, eta horren artean jarraituko dugun programen artean debai da bolondresaren incentivazioa bultzatzea. Azken finean, badaki krisi egoeran gaudela, eta zuek ezaguntzat eta jakinen gainean zatea, baina badia bi proiektu, nolabait krisi ikuspegitatik kanpora atera dituguna. Bada auzolandegiak edo campos de trabajo bezala ezagutzen dena, eta azken finean hemen 475 plaza atera ditugu 2013 urtean, gazteak plaza batzuk dira Eskola Autonomia Erkidegoan ia 300 bat izango dira, eta besteak beste autonomietan edo atzerrian egiteko. Esan, 2013an Euskadik 7 auzolandegi eskainiko dituela 3 lurralde historikotan, eskaintza oparoa dela, gazteek askotariko jardueretan hartuko dutela parte, eta bizkazuek nahi badezute informazioa esan, ondarea bereskuratzeko lanak Amurrion eta Adunan egingo dira, gatzagak bereskuratzeko lanak Añana Besaltzan, hau da Salinas de Añanan, adinekoen dinamizazioa Lekeition eta Bergaran, haur eta gazten dinamizazioa Mendatan edo Arrantzalen kultura ondareari balio emateko lanak Orion. Hauek dira 15 bat eguneko campos de trabajo edo auzolandegiak, eta udaletxeak edo erakundeek proiektua jartzen dituzte, eta Eusko Jaurlaritzatik egiten duguna da guk monitorea jarri, eta parte hartze duten gazte guztien kostoak geronek asumitzen ditugu. Hor, 475 plaza zian, eta esan 1000-tik gora gazte aurkeztu diala plaza hauetara, beraz, demanda eseta zaukan, eta apirilaren 20an bukatzen zen proiektua. Eta Eusko Jaurlaritzak egiten duen beste proiektu bat, esan, 28 urte daramazkigula campos de trabajo edo auzolandegiak egiten, eta beste proiektu bat, eta honekin bukatzen dut, eta amaieran bideo jarriko dizu ezenik, gai honekin bai sensibilitate pixka dauka iruditzen zait gizartearentzako eta batez ere norberarentzako oso baliagarria da Euskadiko gazteak lankidetzan. Hau egiten dugu gure departamentora edo hezkuntza hizkuntza politika eta kultura sailaren eta garapen lankidetzarako Euskal Agentziaren elkarlanean, eta zertan datza hau datza hartzen ditugu 100 gazte eta 3 hilabetez ONG edo gobernuz kanpoko eragileen proiektuetara bideratzen ditugu. Zaten dira, uztaila, abuztua eta irailean, eta ONG-etako proiektu hauek daude Asian, Afrikan eta Amerikan. Eta hor guk egiten duguna da, ONG horiekin kontaktatu eta beraien perfilen baitan 100 lagun bidaltzen ditugu. Esan, gazte bakoitzak ordaindu berduen kostea dela €1 eguneko, pixkala koste simbolikoa ikusteko ere bai, norberak ordainketa bat egin behar duela, eta beste kostu guztia geronek Eusko Jaurlaritzatik hartzen dugu, ezta? Eta zergatikan esaten dut honek garrantzia duela, datu bat esatearen 100 lagun joango dira aurten 2013an hainbat ONG-etako proiektuetara, eta aurkeztu dira ia 600 persona joateko. Beraz, ikusten da, bai lehengo proiektuan eta bai hemen demanda handia dago, ezta? Tamalez ez daukagu beste diru, jende gehiago eraman izateko, baina guretzako honek duen garrantzia da jendeak ikustea gure errealitatetik kanpo badagoela beste errealitate bat. Hau da, gu askotan hemen egoten geha elkarrekin liskarrean, egoten geha gauza superfluak dian gauza askotaz hitz egiten. Eta kanpora joaten gara, eta kasu honetan ONG-etara joaten gara, eta ikusten dugunean zer realitate dagoen kanpoan, agian konturatzen gera, guk ditugu nahi beste burua uste, benetan ez diala burua usteak. Agian oso komodo bizi gara, eta guk ere horrelako bidei bat egingo bagenu, beste perspektiba batekin etoriko gineak. Nik komentatzen dut askotan, Euskal Autonomia Erkidegoko jende guztia horrelako bidei batetik pasako balitz, gure bizi kalitatea hobetuko litzatekeela, eta bizi dugun krispazio maila desente txikiago izango litzatekeela. Baina nik uste, hoberena nik azaldu ordez, eta bideo bajariko dut, 2012an parte hartu zuten, Euskadiko gazteak lankidetza programan parte hartu zuten, jendearen eritzia da. 7 minutu irauten du bideoak, bideo honekin amaitzen dut, eta nik uste asko zer hobetagoa nik azaldu ordez, zuek entzutean